Zaskun, zen dira plater honen osagaiak? Bueno, Zangarra, hoi, garrantzitsuna. Eta gero, zangarra egosteko ere beliko ditugu. Alde batetik tipula, azenarioa eta porrua. Gero bestetik hemen dauzkagu pikillo piperrak, hornigaiak ez, eta patatare eta hornigaia. patatare bai, hoi da. Eta hor zertarako da? Utziazu asmatzen. Honekin nezu agauteztatu, ingo izu prozeso bat, ez da? Hasieran, ez dakizik. Baino, Hasi naiz imaginatzen, eta erdibidean gelditu naiz. ondo zijoazten dena ez, baina bueno, arrautzeztatu bai, baina esnea eta gurina ibiliko ditu da patata purearentzako. Ia, patata pureako. Hoi da. Oso ondo. Ordu, lehen da bizingo deuna da, zangarra jarri egosten. Oso ondo, launiko izut. Bale? Moztu ingo dugu? Bai. Ez moztu. Bueno, hau da xalda egiteko, ez da? Hoi da. Bakizu gure lankide batek saioak komentatu Jarriko digula dugu, bizkaitarra hola. dela. Zangarra askotan Bizkaian prestatzen dela garbantzuekin. Kuriosoa. Badirudi Zumai aldean ere bai. Kuriosoa. Orduan, honi, oin, su fuerten jarri eta honi jarriko diuna da. Tipula, erdibituta. Hau da, salai guztu emateko. Gero, azenarioa. Eta porrua jarriko dio Bueno, puska hau da, salda baten basea, ez? Bai, Hau bai dala, azken kuaderno finen, berdearen eduki bat, edo gauza bat. Kontutan esan nahetena da, zapore salda batentzat barkatu, beharrezkoa da, salda bat egiteko orduan, beti haragia, kasu honetan nik ostekotan egite saldak oliaskoekin. oliasko. Gero, baita. tipula, Porrua. porrua, Eta azenarioa. azenarioa ja opzionala da. bai, baina bueno, Hoi salda da, bat egiteko bai. 3 osagai hauek behar ditugu. Orduan ez bakarrik zangarraren kasuan, ogarko kasuan, baizik eta edozein salda egiterako orduan, Hoi da. 3 osagai horiekin nahiko, hori bai. Oliasko batek baino zapore gehiago dauka zangarra. Ez dauka zer ikusi, oso desberdina dira. Zeitxura hona dauka. Oso ondo. Bueno, orduan bestaldetik hemen daukagu ura, eta jarriko dugu berotzen, eta hau da patata purea egiteko. Hobeto patata purea frijitua baino. Bai, Kaloria gutxiago dauzka. Hoi da. Bakizu hori. bestela olio gehiagi hartzen du. 500 kaloria dauzka frijituak eta guztat 30 piko urean Diferentzi handia da. Bai. Orduan, patata purea egiteko egiten dugu, patata guk esaten dugu txaskeatu. Hala, klake. Hoi da, klak. Nik hori patata tortilla egiteko ere berdin egiten dut. Baita. Klak hori. Baina hori, egia da azkarrago egiten dela edo, azkarrago... Azkarra hoiteko baino da, berak daukan almidoia soltatzeko. Nik uste nuzala azkarrago egiteko. Ez, azken pina, baina oseitu niten da, patata pureare bai. Oso ondo. Horaxe. Botako diuna, gatza pixka. Begira itzazu, lodosako ikilo hauek. Ederrak, Bai. Eta orduan, Nafarroako urrea deitzi dute. hoi da. Orduan, nahi ningo deuna da, bestaldetikan, jarriko dugu hemen, oliba olio pixkat, Hau zertarako da, hau beste hornigaiantzako. Pikilloak eta tipula. ikiloak eta tipuletzak. Hoi da. Oso ondo. Lehenengo ingo deuna da tipula jarri potxatzen. Zuk moztuko ezu, Juliana erara. Begira. Ikusi ezu hau? Ezagutze ezu hau? Ez? Hau da gaurko bitxikeria. Begira zazue, ze gauza bitxia benetan. Bueno, itxura da, baratxuri buru baten itxura du. Bai. Ez? Hau da eskuan usaia ez gelditzeko aparatu bat. Abi da. Hogatu zazu. Ez, benetan bitxia da, zeren ez dauka ez likidorik, ez Ez errez. Jarri. Igurtzi. Honek izena du Savon du Chef. Frantsesa. Frantsesez, bai. Deitze zaio, hori frantsesez da txefaren jaboia. Begia da. Kentzen Kentzen du, bai. Bai. Benetan da oso arraroa. Kuriosoa da. Begira, ez da, ez dauka likidorik ez ezer. Eta igurtzi, baina igurtzita. Kendu itaizu. Bai. Ze kuriosoa, Gaurko Bueno. bitxikeria. Orduan. Savon du Chefa. Baina hau oso opari ederra da. Hola, neskari edo amari, hola oparitzeko. Esango da zu, hau opari bezala ematen zut hori zuretzat, ez hau zer. Bai. Dekorazioan usteko mokoa, ez da dekorazioa. Benetan funtzionatzen duen tresna bada. Ba. Guazen. Bueno, orduan, patata purearentzako jarrita daukau. Hemen. Dena presto orain. Bai, gatzeguna da, pikilloak ingoiteu.
Julianarela moztu. Bai, baina lehen da bizi gustatzen zaitena da barruko hazi kentzea. Ah, bai, zergatik, ba? Ez zait gustatzen nahi jateko garaien piparra baina hori gustu nazia. kontua da, Bai. Hoi da nere mani Zure bat edo... mania... Bai, Begira, lodosako pikilloaren bereizgarria da punta kurbatua duela eta 8 edo 10 bat zentimetrokoa dela. hoi da. Bueno, hau, Hori honekin ja, kontutan hartzekoa da, lodosako dela jakiteko, ez? oso garrantzitsua. Bota. Kontuz, listo. Oso ondo. Horri Ja guain, prest. botako diuna da baita azukre pixka, da pikilloai getzeko garaztas. Gozoa egiteko, ez? Hoi da. Pikilloi bezala tomate ere bai botatzen zaio. Eta lautziko, itzaskun? Bai. Utziko dugu hain su bajo. Eta zopa hau, zenba denbora behar du zopak? Pare bat ordu bai, ondo egosteko aragia. Eta guain, ja patata egosita daukegu, ordu noain ingo diuna da, ura kendu ja. Eta pure gailatu pasa, Bai. ura kenduko dizut hemen. Pure gailua dago... Hemen azpikalde honetan. Men, hoi da. Kanora botako dugu. Jarriko dugu platera bat. Plater bat hartu atzetik. Hau nahi gustatzen, zuzekin ez egiten. Bai. Alabe tomatea errez. Bai. Tomatea ni berriz, patata errez atitzen da, Gure gailuarekin egin Yep. dut jada purea. Pasa ez duia dena. Bai. Orduan, honi guain ingo diuna. Listo. Oso ondo. Honi guain Honen hain ostean? sekoa ez geratzeko ingo diogu. Gurina bota? Puxka bat botako ieu. Airina? Ez. Ez, esne pixkat. Ah. Haure ikusten duzu daukeu, pomada puntuan. Bai. Dana nabaritzen nahastuko da, dugu, bai. bai, Pomada eta puntuan berotasunakin, dagoela. Berotasunarekin segituan, nahazten da, ez? Bai. Patatarekin. Eta ez ne pikin bat. bai, pixka asko Hola. gabe, Hola, nahikoa? Bale, Vale. Beraz, mehetzeko esnea eta gurina hoi da. patata pureari, Hau da, kuaderno berdearen ekintza bat. Eta listo. Patata purea daukagu preparatuta. Oso ondo. Eta orain? Eta orain geratzen zaiguna da, zangarra egostea. Ondo, zankarra egingo dugu Arrautzeztatu. arrautzeztatu. Bueno, ba hemen ikusten ze ja falta zaio pixkat egosteko, baina hemen daukagu aurratuta beste puska bat, ja egosita Eta da. begira zazu, ze kolore horia dauka, baina ze Eta bota da- duzu, kurria, Ez. ni konturatu gabe. Gaina ez zait bat dauka gustatzen. kolore hori? Tipula. Tipulak ematen Bai. dio kolore hori? Horrek esan nahi du, tipula asko puska, txikitu ezkio negar asko ingo duela. Baina, Bai, benetan, tipulana da. Tipularena Bai, da? benetan. Baina tipula mota berezia dalako, ez? Ez, tipula normala da, baino daude, hola, Bizi. bai. Horgatik ontza leheno malkoka. Orduan hau ingo deuia itzali, Vale, eta erretiratu ingo ezta? hoi da. Hau, ondo dago. Ba. Orduan, hain jarriko deuna da, zartaria, Subizian, bai, eta ingo duguna da igual, pixkat garbitu, vale, ingo diogu hau kendu, zain horiek eta kendu. bai. Bueno, musika hau da suarena, Beti ematen du hemen norbait dabilela. Bai, zerbait daukagula, Elbiren bate baina- dabilela, eta da, zuak hasieran ateratzen duen soinua. Hoi da, ingo dugu, xerra fin-finak, Begira zitxura kuriosoa duen. Begira. Nola, ze forma daukan. ingo diteu bi puska. Zuzu, hemen dena ikusten zaiona erdin, Bai, hoi hori dena zeba. gelatina da. Ah, Horrekin geratzen da oso jugoso esaten da erderaz. ikusten da zuen zegoan, Bai. hori da gelatina. Eta gelatina hori zega, muskulua? Ez. Ez, lo único horrek esan nahi du, aragi hau beti ateako dela goxoa, sekoa ez da laterako sekula. Hau zega, kartilago moko bat olako Hoi da, zegoen? bai. Ah. Orduan- Jopa. Bizi dago, Arrautzeztatzeko ingo deuna, beti gatza pixkat bota, Aurretik. bai.
Oso ondo. Jarriko dugu irinetan, buelta Tori. emanda, Tori. eta berriz gatza bi aldetatik. Hementxe zankar kurria. Ez, olakoik ez. Zuri kurria? Ez zait bate gustatzen nahi ez. Baina bate gustatzen, Ez. Bate. Ez, egi da, Nei espeziek ez dien ere launek. Bota. Ondo diu sua pixkat jetxi. Zenbat, bostea? Bai, Bostea sua. eta, A ver, nahizu zegoait ingo diote, zua lautziko dugu, bai. Seitu ningo da hau, Baina hemen bi prozesu daude. Bata, zopa, egostean egiten dena, eta bestea orain, fritzan egiten dena duan, bi aldiz egitituzu, Bai, Hori da errezeta bat elaboratua, bai. Eta gero jarri dion orgin gainagarekin ere baita. Ordu. Bueno, eta ingo hau da, dena, momentu batean egin beharrekoa, ez? bai. Minututxo bat, o 2 minutu. Eta oitura ez galtzeko, Bai. Deituko diogu, zearen, izaskunen bizar deskak. hoi da. Izaskunen sistema da bizar deskak. Alde batetik beste aritzeko. Oso ondo izaskun. Eta guain, zeko dugu pixkat, orduan, jungo geana da, alde batetik jarriko dugu. Patata pure pixkat, beste kutsara baten laguntzaz, Eta ondoko izuz nik, A ber. gehiegi gabe, hoi Ez da. baina horrela, eta orain zuk egin. Hori da. Orduan, besteen laguntzakin, Hola, elatu bola bat izango hoi da. Ze txukun egiten Gero dituzun jarriko dugu, gauzak. hau itzaliko dugu ja, Oso ondo. Hau gero jarko dugu, ezta? Bai. Uste ez daizu azkena jartzea beti piperrak. alde batetik hau, Gauza Bestea. pilo bat ikasitu, bai, Zangarra zer dan, aragian kontuak, bueno, ikaste hona da. zoparen osagai basikoak zindian, lodosako pipilloak ere piparrak. komentatutugu. Hoi da. Eta hoxe izango litzake Itxura. platera. Bapoa.